Txintik esan gabe, esan dizuet gaur ze plater prestatuko deun. Konturatu galtzeat, Udaberria martxoaren 20an hasi zen eta xixak topatu ditugu. Udaberriko xixak prestatuko ditugu. Gaurko gonbidatuak erakutsi dit, itzi gabe, hau adierazten. Iepa, hortxe gelditu. Kaixo lagunak, eguerdion, Joldi Beristain etorri zaigu Zukal Herrira, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, ze ondo? Eskerrik asko. Urduri, pixkat. Urduri? Bai. Mesedes, Zukaldatzen ez aldakizu. Bueno, a ver, zeo zer, ingo dugu, bai. ezta? Bueno, Joldi Beristainek erakutsi egiten bezala ni hemen ibili naiz, errez eta adierazten mutuan, eta zueko ibiltze zeate, ezta? Baino pelikulekin, ezta? Bai, hori da, daukagu lan antzeslan bat, dela berez pelikulen, imitazio bat egitea, eta orduan, asmatu behar da ze pelikula egiten ditugu. Eta zenek asmatu behar du? Ikusliak asmatzen dute, o nola dijoa historia? A ber, berez bai ikusak asmatu behar du, baina ez dute esaten. Beretzako geratu barriok. Hori da, eurek ulertzen dutena gu egiten goazen enean. Eta hori zue jarraitu berde zue egiten gauza. Hori da, igual asmatzen duten musika bidez, edo irudi bat, estena batena oso mitikoa dena, holako gauzak. Bueno, Joldi, gauza mordo bat iteitu, guantxe garatuko ditugu hemen bat abestian atzetik, baino aurrena nik esango izut zer eta inbiar deun da berra asmatzen desun, Vale. Beitu. Vale? Vale. Vale, osea, vale, martxoak 20. Osea, udaberria, eta hau dira perretxikoak. Udaberriko perretxikoak. Ona, artista, utazea etxean ez dakit asmatu ez baina Joldi adibili da, eta ingo deuna da pure patata behar bat, Udaberriko perretxikok eta arrautz krematua. Oso, no bai. Ez moitu, guantxe garatuko dugu zenba gauza ititun da. Bueno, lagunak, eta Joldi, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, bale? Itzeiten, itzeiten, bale? Bueno, ingo deuna da patata egosi. Patata egosi ostian, ingo deu patata krema bat, hemen dakaulako esne gaina, dakau gurina, dena birrinduko deu, eta ondo birrindu dakaunian, geho, gazta botako jau, burrata botako jau barrua, eta guendik eta gilloa beraztuko deu pure patata hori, bale? Hori izangoa gure plateran oinarria. Eta horrei, gatzan puntua jarriko jau, olio pixkat berba hau, eta piperra hutza. Ingo diuna da, gero gainen jarriko xio, hemen dakau baratzuri freskuak, ingoitugu garbitu, puxetetanin, salteatu pixkat, eta gero, bertara botako ditugu, baitare perretxiku hauek, Udaberriko perretxikuak diala, xixas de primavera ditzen zaio nahin famatuak dianak, eta hauek ingoitugu pixka garbitu, lokatz pixkat igual eukiko, beti errepasatu inberdia, eta gero ingoitugu baratzurian gaina bota, baino eskukin txikitzen, ez labanik sartu gabe, pekatua da labana sartzia perretxiko hauei. Bale, eta gero ingo deuna da, hor, erregausten deuna, pure patatan gainean jarri. Eta horrei bi gauza jarriko xio, bat, hemen ingo deuna bi arrautzekin eta bi gorringokin, ingo deu, esne gaina berotzen jarri, gorringo da arrautza berta bota, eta suabe krematu ingo deu. Ez du irekin bihar, bestela moztu itea. Orduan ingo deu, natila batzuk izango bazian bezala, baino gazillak izango dira. Eta gero ingo deuna da arrautz krema hori, gure perretxikun gainetik bota ere bai, plateran gainean, eta hoi gutxi balitz, hor dazkau errefautxo batzuk, ingo dituguna da satitu, salteatu, eta baitare platerian jarri. Ados? Ados, bai, bai. Ondo sonatzeu, ez da? Jode, bai. Venga, baekin inberdio lan nahi. Bueno, hemen inberdeuna da. Beitu, ni patatak egosten jarriko ditut. Horrek lanik ez digula emango, jarri eta listo. Eta inberdeuna da, bai hauek txukun jarri. Orduan, horiek txukun jartzeko, emango izutena da. Hemen dikan, papel pusketa bat, igual bion artian jungo gara, desente daude gaina, Papel pusketa bat, eta garrantzitsu izateana da, ese puntu bat eukitzia. Zeratikan, hola harrapatzen badeu, hemen lokatz pixka dain baka, ez badao esetuta ez du ondo harrapatzen. Baina ur pixka botatzen bat jau, nola hoia pixka bustita dakaun, asko zerrexo harrapatzeu. Eta orduan, honekin jungo zea, txukun garbitzen, eta garbila dazkasunak,
beste boltxo baten jartzen. Vale. Ja, hemen jartzen dituzu, eta listo, bale? Vale. Eta esan dakuan, nik patata egosten jarrikoet. Bueno, eta aldi berian, hainbeste gauza dituzu, baina banaka Vale. jungo gea garatzen, bale? Oso ondo. Ze izendaka pelikulekin ditezuen antzeslan, fikzio, bere... Bai, eski pixkat zaila da fikzio esioa deitzen da. Fikzio esioa, hori da. Fikzioa eta koesioa. Ados, Bai. ongi. Eta nondik noa ibiltze zeate, zenba lagun zaudete, nola da historia hau? Ba, behitu gara sei gazte, eta, bueno, oraintxe bertan justo hartu gaituzte katapulta aturren, eta orduan orain pixkat bolo gehiago ditugu zen, nola den antzerki laburra, pixkat zailagoa da mugitzen eta horrela. Eta hori gaude 6 gazte. 6 gazte zaudete bertan, eta, pentsatzen dut, aboltzetan ninten dezu, ezta, jenden aurrian, Bai, hori da. nondik noa ibilizeate, oandikan plazaratzeko da hori historia. Estrenatu genuen iaz, pabellon 6eko antzerki labur topaketan, Vale. bertan eman ziguten sari bat, taldeko antzeslan honen ari saria, gu superpozik egia esan, eta ibile gara ere mungian, Donostin eta gero kontadoresen ere bai ibile gara, eta nik esango nuke hoieken ditugula. Ados. Eta guain pentsatzen dut, udaberria etorri zaigu, eta udarako ere bolo berrik egongo diala, ezta? Hori da, oraindik- Nun behiratu behar dugu jakiteko nun ibiltzen, ez sare sozialetan, edo... Ba, daukagu Instagram bat bastante guapoa dena, Bai. delako pixkat garruloa, eta horren jartzen ditugu guren txegoak, ez dakit zer, horrelako informazioa, eta bolo daukagun bakoitzan bertatik Bertan jartzen dugu. Bai. txintxilikatzen dezue. Hori da. Ondo, orduan baldin nahi bazu ikusi, bertan sartu eta ikusi nondik noa ibilko esaten. Hori ezta? da. Ona. Ze topatuko dugu zehazki, jutegeanian olako emanaldi bat ikustea? Ba, da pixkat kuriosoa, egiten dugulako antzerki fisikoa. Antzerki Ez da horren beste, ez dago dialogo, bueno, badaude, baina gutxiago. Gehien bat egiten dugu dena gorputzarekin edo ahotsekin. Osea, imitatzen ditugu pelikulak, euskaratzen ditugu eta laburtzen ditugu. Eta orduan, gaude 6 plataforma txiki batean, ozta sartzen garela 6 Bai. plataforma horretan, eta goaz, pelikula mitiko horiek direla, saiatzen gara aukeratzen pelikulak, mundu Ezagunak, guztiak no? hori da, Bai. ezagutzeko eta horrela. Eta orduan egiten duguna da, pelikula horietako estena mitikoenak gorputzarekin imitatu, ez dakit, osea... Adibide bat jartzeko. Adibide bat, egin behar da triziklo bat. Eta Bai. orduan, batek egiten du manillarra, besteak egiten du aulkia, besteak jesartzen da Ez da, gainean, eta bestea da pedalak. Pertsonen artien iten Hori dezue. da, eta ahotsak batek egingo du, eta holako. Ai, ze Bai. onda. Eta orduan da bastante divertigarria, ez delako jolas bat, baina publikoarekin kodigoa pixkat hori delako. Ona. Eta humorezkoa. Zenbat pelikula aldituzue pasatu olako emanaldi batian? A ber, berez, normalan egiten ditugu 3 eta orain gaude laugarrena prestatzen. Direla, osea, azkenean dena guk sortzen dugu, ez dago zuzendaririk egiten dugu guk, eta denbora osoan gaude oholtzan. Orduan oso prozesu geldoa da Claro. sortzeko. Ba hori, guk egiten dugulako eta ez dagoelako ere ez gidoirik, osea, goaz, egiten dugun bitartean goaz sortzen. Ze ona. Orduan oso divertigarria da, baina, karo, lankarga handia. Orduan, geldoa da prozesua, baina oso ondo dago. Da jolas bat izango balitz bezala. Bueno, eta hor bertan esan dezuela, jute zatela moldatzen, da improvisazio asko dago, edo ensaiatuta da hori, bai? Dago ensaiatuta, bai egia da, osea, entxeguetan bai uzten diogula pixkat gure buruari improvisatzen eta horrela, gero hortik ateratzen direlako gauzak, en plan, batean gauza bat iruditzen zaizu superdibertigarria, pues probatu. Eta gero igual sartzen dugu edo ez. Bai, gorputza eskatze izu, itezue, eta igual Hori da. baliagarri balin bada aurrea. Hori da, kontua da probatzea. Eta hori, horrela, ere pixkat antzeslana bizirik dago, osea, goaz egiten, baina, venga, goazen gauzak aldatzera, hau igual hobeto, hau ez dakitzer. Zeintzu zaudete? Ze beste boskidekin zaude hor Beitu, bertan? dago, Ander Lakaie, Oian Carramiñana, Vale. a ber, Omar Somai, eta Eider Villalba. Okay. Eta listo, ez? Eta Gaizka Sarasua, hori da, Vale. hortxe. Eta zuen taldean aurrenengo emanaldia hau izan da, olenotikan lan gehiago etorri dia zuekin dakuak? Izan da lehenengo aldia, berez, osea, juntatu ginen, egon garelako ikasten antzerki eskola berdinean, klasez Bai. berdinetan, eta hori genukan gogoa sortzeko zerbait, Zuen kabuz? hori da, eta formatu honetan, iruditu zitzen, klasean ikasi genuen formatu bat da, plataforma lana, dena egiten delako plataforma horren gainean, eta iruditu zitzaigun horren divertigarria nahi genuen zerbait sortu gure kabuz hor. Eta nondik handator modu onta adierazteko, osea, nun ematen dia olako... A ber, berez, osea, antzerki fisikoaren oinarria pixkat egiten zuen Jacques Lecoq, antzerkigile bat,
eta berak egin zuen pixkat antzerki fisikoaren oinarria. Eta gero plataforma lana ezakit zehazki nondik datorren, baina hori, oza, bueno, gure irakasle oso jatorrek irakatsi ziguten, tae antzerki eskolan, eta hori, eta bueno, pues, badaude... Tae. Nun dago, tae antzerki? Dago egian. Egian dago, bale. Egiako kulturretxean egiten ditugu klaseak. Bueno, eta honez gain, esan dugun bezala, beste hainbat gauza egite dituzula, bakarrizketa o bakarlan bat badakazu ere, bai, ezta? Bai. A ber, hau da, bueno, deitzen da ni eta nitarrak, da, lehenengo aldia egiten duena bakarrizketa bat. Bai. Eta humorezkoa gainera. Eta hori, berez da antzeslan bat, baina ni bakarrik nago, eta idatzi du Maria Osesek, eta nik antzestu eta zuzendu. Eta ekoizten du AEDek, dela Arrasate Euskaldun dezagun elkarteak. Eta hori, hortxe, gabiltza orain biran, egia esan izan da prozesu kuriosoa, azkenean, ni bakarrik, lehenengo aldia, egia esan ematen du, ostra. Bai, beti arropatuta zaudenean, igual hankasartzen, baina ez da inbeste kontuatzen. Hori egia da. Eta bezeo zeitezunean da bakarri balin bazaude, Claro, bai, aurrera. Baina, claro, ez dago inorrerez babestuko zaituena, ordu, bueno, joan berzara aurrera, eta, bueno, pues, alden humore honenarekin, baina, bueno, ere oso divertigarria da, jendea oso jatorra da. Zure bakarrizketan ze topatuko dugu, zertaz itzitezu? Bueno, berez, oso gertuko diskurso bat daukan niretzako. Hitz egiten du, neska gazte baten arazoez eta ardurez. Osea, pixkat hitz egiten du perspektiba batetik, neska euskaldun baten perspektiba batetik, uste denok ezagutu edo uler dezakeguna, eta guai dago nire ustez... Eta zeba esatezu egiten du, nola deitzen da bakarrizketa egiten duna? Deitzen da Maria Isabel. Bale. Enekin hori, eta horregatik nola bigarren pertsona dizinean esan dut. Bai, azkenean, enaiz ni izan nintekeen, baina enaiz kasu honetan, orduan, bueno, Maria Isabel, Maria Isabel da, bale. Bai, izen kuriosoa dauka. Orduan, bueno, bai. Eta hori ze, hitz egiten du bere bizitzaren inguruan, euskararen inguruan, euskalduna izatearen inguruan, maitasunaren inguruan, pues eso, emakume gazte bat izatearen inguruan, bai. Eta zenbat irauteu bakarrizketa batek? Justo, esango nuke gutxi gora bera, depende eguna, egun batzuetan nago azeleratuago. Gora etortzea eta luzatu ite dira. Orokorrean, esango nuke 45 eta 50 minutu inguru. Hor, ni bakarrik atope. Eta olakotan bakarrik jutezea leku batea eta zu bakarri zaude, edo bakarrelari gehiago daude eta elkartze zeate, o nola digu? Olakoetan ni bakarrik nago, berez egiten dugu, izango balitz bezala... antzeslan bat, antzeslan ohiko bat, simplemente berezitasuna da ni bakarrik nagoela. Baina, bueno, hor laguntzen din dira aitak, etortzen dan direkin. Tretzoa eramatera, eta dena berari gustatzen zaio deitzea bere buruari tramoista. Tramoista, dosa. Ze ona. Eta erresa alda humori eitea, zeatik batutan hor badaka bere... Bai, bueno... Eta gaur egun humoriakin da, hainbeste kontu zibili behar gehala eta bestiakin, ez da? Bai, bueno, a ber, niretzako oso zaila da, baina ez igual horren beste kontuz ibiltzearekin edo horrela, ze egia esan nire naiz oso kontuz ibiltzen bakarrizketan. Niretzako da zaila, orokorrean iruditzen dalako zaila eta oso sortzeko oso serioa den zerbait. Gero barre eginarazteko, egia esan. Baina, bueno, gero ere oso eskertua da. Ondo ateratzen denean eta jendeak barre egiten duenean, zuk ere egiten duzu barre, edo nik behintzat egiten dut barre, eta oso polita da, baina oso zaila da, eta nire emateit kriston errespetua. Hombre, askotan txiste kontalari hon bat izateko ere, zuk inbiar dezu barre, ez da? Zuri ondo, zuri ez baizu ematen barre gure ja, grazia ez baizu iten, ja bestia izaila daitia, ez da? Orduan niretzako da, erresa zentzu horretan, niri bakarrizketak egiten didalako grazia, osea, irakurri nuenean gidoia, eta gero moldatzen hasi nintzenean, gero hori egiteko, nik oso ondo pasatzen nuen. Orduan, hori da niretzako lehenengo pausua. Eta hori transmititu behintzat, eta horrengo gauza hori. Zatik gana, holtza gainean zaudenean azkenean transmititzen da, zu sentitzen desuna askotan, ez da? Bai. Eta, baina zaila ikusten dira, azkenean, zuk esan dezun bezala bakarrizketa horiek ez diala bat ere erresak, gainea, ez dakit, oso ondo prestatutan emateituzu eta harira zoaz, edo lekutik anateatzen basea oso artista izan behartzea bueltatzeko, eta... Bai, nire ustez, improvisatzeko badago aukera, baina improvisatzeko eukibar duzuna da dena oso argi. Eta gero ja, utzi zure buruari improvisatzen, emate dizulako askatasuna ja oso ensaiatuta eukitzeak edo aurretiazko lan hori egiteak, vamos. Eta hau nun ikasi ezu, edo bakarrizketan historia hau nundikan etorri zaizu? Pues egia esan, enuen espero para nada deitu zidaten AEDetik, eta proposatu zidaten, eta niraiz pixkat me apunto un bombardeo. Eta pues esan nuen, venga, bale, zergatik ez, eta gero ja ikusi nuen esan nuen, ostra,
hau da movida bat, Baina azkenan oso gustora ibili naiz, eta momentuz oso ondo doa. Retuak gustatzen eskizuri, retuak eta hor jarri, eta venga, goxatzea. Bueno, nik uste aktorea izateko hartu behar direla hor reto batzuk, eta zure burua jarri, ez dakit, egoera deserosoetan ikasteko. Ona. Bueno, lagunak, hemen txegea, ikusi zu xixa garbita, geho. Emateu garbila zeudela, baina betu nola galditzeian, trapuak, Emateu garbila zeola, baina zikina beti ateatzea, orduan errepaso bat beti ondo etortzen zaie. Eta guain ningo deuna da, hauek bukatu errepasatzen, gero hasiko gea puretxu egiten, baina bitartean jungo gea, errefautxuak ikustea. Gamifikara jungo gea, eta handago Gorka, gure laguna, zai, errefautxo mota desberdinak erakusteko. Guazen bertara. Kaixo Joseba berriro ere, Gorka Zabalnaz, hemen Goreko baserrian, Gamifikan eta gaur errefautzu desberdinak erakutsuko dizkizuet. Errefautzua sustrai bat da eta ia mundu osoan ekoizten da. Guk errefautzuak udazkenetik udaberrirara landatzen ditugu edo ekoizten ditugu eta gitxugera bera 7-8 bariedade desberdin ekoizten ditugu, baino guretzako interesgarrienak direz bai gold, horitzka direzenak, eta beste batzuk oso interesgarriak eta politxak direzenak, direz gorrizak punta zuria duko duena. Oso garrantzitsua da, errefautzuak bere garaian jasotzea, ostantzien, kortxoan tekstura hartzen dute. Errefautzuak bai kolorekin eta formekin ezberdintasun asko dauz. Batzuk luzeak eta beste batzuk biribilak eta kolore desberdinakoak. Sukaldaritzan famatuena da sustraiak erabiltzea, baino guk orain dela ja urte asko hostoak baita ere olako sopak eta prestatzen ditugu. Zapore aldetik freskoak, pikantie puntutxu bat badeko eta kurruskaria da. Osasun aldetik, gibelarentzako oso onunalagarria dira eta arnaz aparautoentzako oso gomendagarria da. Ur kopuru handia deko, diuretikoa horregatik eta ganera digestiboa da. Oso kalori gitzi ditu eta oso asegarria da. Hasieran, baserrietan olako produktuak ez ziren jaten, eta kanpotik etorretako jendeak gero eta demanda gehiago izan dugu, da hortaz ekoizleak olako produktuak ekoizteko abia puntua ikusi genuen, eta gero eta eskaera gehiago izaten ditugu gure bezeron artean errefautzuekin. Beno, Joseba, hemen Goreko baserritik, gure koloredun errefautzuekin, agur esatzen dutxut. Beste bat arte! Aupa Gorka, aupa Goreko, eta aupa ire errefautxuak eta ordazkaken barazki guztiak, erran egutegia dakana, Beti den atxukun, eta beti gaina baritate mordo bat egin. Artista hutza aiz, Gorka. Besarka handi bat eta urren arte, sai ongo baitu beste barazki bat ezautzeko eta ikusteko. Bueno, hemen, inbiar deuna da, baitu patatak ate ditugu egostetikan, dazkauia bigunak, eta inbiar diazuna zuritu, eta boltxo baten jarriko dugu, igual lapiko baten jarriko dugu, bai, lapiko baten jarriko ditugu, zeratik gero botako dugu bertara gurina, botako dugu esnegaina, eta ingo duguna da birrindu eta krematu. Eta behin krematzen dugunean, gero botako dugu burrata, bale? Hau zuritu eta puxketetan sartu dunea, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni baratzuri freskua, jungo naiz txukuntzen. Garbi usten, salteatzen jurteko. Bale, eta kontatu bihar diguzu, zure ibilbidea. Azkenengo historietan ibiligea, baino aspaldit hasitakoa zea, utenek guazenen hasi zian, olen hori beste urratzen bat nintzen duen. Bueno, guazenen hasi nintzen berez, sartu nintzelako bagoa zen, zela talentu lehiaketa bat, eta orduan, zen, bueno, berez abesten genuen bertan. Eta orduan, irabazlea sartzen zen guazenera. Hori izan zen, nire guazeneko kastina pizkat enrebesa. Kastilla baino lehiaketa, emateunez, ez da? Ona. Eta orduan hori hasi nintzen. Eta posetak itzelan, amaitunen irabazten, eta orduan sartu nintzen guazenera protagonistetako bat. Nola izan zan hori, zea bestu zen duen irabazteko egun hartan. Bai, gogoratzen dut, claro. Finalean abestu nituen bi abesti,
Lehenengoa izan zen, bastante mitikoa da, Someone Like You, Adelena. Vale. Eta bigarrena kantatu nion amari, delako kanta bat amari asko gustatzen zaiona, ditzen da, Emerge jusqu'à l'impossible, Tina Arenarena. Nik frantsesez ez dakit, baina hori kantatu nuen. Baina ondo ataz ditaizun, oso ondo ataz ditaizun, ez da? Ze ona. Eta hori nola, a ber, lehiaketa olakoak izaten diagoa zenen sartu ala izateko? Berez hori da... Urtero pasatzen da edo puntuala izan zen hori? Ez, osea, hori izan zen lehenengo aldiz egin zena, bagoaz, eta gero urrengo 2 urtetan ere egin zen, eta baina berez zen bakarra gero guazenen sartzeko, besteak casting bidez sartzen ziren. Ados. Hori da, tardun egin ziren 2 edizio gehiago. Oso ondo. Eta, bueno, hori irabazi zen duen, guazenea sartu zina, zenba denboraldi? Pare bat indituzu, bai, hori da, ni egon nintzen 2 denboraldi guazenen. Nola zan zure... Pertsonaia? Pertsonaian izena? Naia. Naia Badiola. Naia Badiola. Eta Naiak zer... Nolakoa zan Naia? Pues, egia zan oso neska jatorra zen. Identifikatua sentite zinan? Batzutan bai, ni naiz pixkat esango nuke agian ezakiten berritxoagoa edo makarragoa edo mugituagoa, naia zen formalagoa, baina oso jatorra, horrela, ameslaria... Erakutzin zizun orduan, pixka jatorra guitzen. Bueno, a ver... Eta bakoitza dan bezala da, eta listo, zintxua izan behar da, eta listo. Hori da. Moituare, bai. Eta zezan behar nizun, horre ontzinean, 2 denboraldi esan dezun bezala, bai. Zemuzko denboraldia zeatikan, guazenetik hemen pasadian guztiak esaten du gogorra izaten dela grabatzia, ez da? Bai. Zeatikan zaude, gaina zaude garai batian, ikasketakin zaudela, ez dezula bukatu, lanen astentzea, ez da, dana mobiltzen da, gaina oso gazte zaude, lagunekin nadezu aterare bai, ez da? Bai, biltzen da pizkat dena, oza, nik nituen 17 urte, oza, nik nerabea nintzen. Eta, karo, batean hasi nintzen hor lanean, ezagutzen ez nuen lanbide batean, ezagutzen ez nuen leku batean, ezagutzen ez nuen jendearekin bizitzen. Eta, orduan hori... Bizitzea, zeatik, hemen grabatzen da, eta zu Bizkaitarra ni Portugaletekoa naiz, hori da, orduan hemen bizi behar nintzen, eta hori, bueno, behintzat, aktoreekin bizi nintzen, eta bai egia da, eguk egin genituela kriston harremanak, oso pozik nire lantaldearekin, orduan, bueno, gogorra, baina ondo. Ordu asko ziren, baina nik ikasi nuen pila bat, eta egia esan oso oroitzapen ona daukat. Eta gaina balio izan dizu hori, ja, bizita guztiako eta aktore munduan murgiltzeko. Ez da pentsatzen horrek bultzada bat emango zizula, ez da? Bai, nik askotan esaten dut igual, dirudiena, baina bultzada txikiagoa dela, guai dago alde batetik, horrela, ja, bazaudelako lan munduan, baina gero ja zuk egin behar duzu zure bidea. Ez da nahikoa hori egitearekin, gero zuk lan egin behar duzu, nik gero handik, pues jo que se, hasi nintzen ere antzerkia ikasten, era serioago batean, profesional zentzea, oitezea profesionala hor gelditzen zea, azkenian, ez da? Azkenian lan duin behar da, bizitza bandana. Egin behar da lan, bai. Orduan hori ondo, baina gelditu gabe. Eta orduan lan hori bukatu zen du, bueno, 2 urte bitartean gauza gehiago intzen ditune bai, aktore munduan edo... 2 urte horietan bakarrik guazen ez daukan denbora gehiagorik, atera nuen batxillergo, eta, bueno, gero bai egia da geneukala guazeneko antzerki bira. Astebururu joaten ginen herri-zerri, gure antzerkia egitera. Claro, hori retinglau bat izaten dela, ez da? Bai, claro, etxegoak, ez dakitzer, baina, bueno, oso polita zen, eta egia esan, claro, gaur egun hori oso zaila da, baina guk guazeni esker topatzen genituen, hau hemen sartuko dut edo hemen? Kasuelan, bai. Topatzen genituen Euskal Herriko antzoki gehienak beteta. Claro, hori orain... Hori hain gaztetxo izan da, junarea, eta hola beteta izan behar du la leche, ez da? Barruak bete berdizu, esatezu, nun nabil, ez da? Hori da, izan barzara konstiente, hori dela produktuak lortzen duen zerbait, ez zuk lortzen duzun zerbait, eta hori lortzeko egin behar duzu lan. Orduan, ondo dago ere bai, eukitzea pixkat oinak zorua. Ondo. Eta, bueno, honekin, behin ibilita, eta gaina ondo ibilita, eta geho gaina gustau zitzaizula, eta hasi zinala olako gauzak ikasten aktore izateko, Lanberrik etorri zitzaizkizun, ez da? Hori da, bai, egin nuen, ikustut, urrengo gauza egin nuela, izan zen erronkan, zela ETV-ko programa bat, eta ni nintzen aurkezlea, Ekain Ibargunen dela paiasoa, dago orain gure zirkuan, dela la hostia, berarekin lan egitea, eta orduan guk aurkezten genuen ume txikientzako programa bat, justo pandemia garaia izan zen hor, eta zen pixka bat, euskaraz etxean hitz egiten ezin duten ume hoientzako. Horrela praktikatzen zuten euskara,
jolas batzuen bidez, eta horrela. Eta oso divertigarria zen egia esan. Sí, ona, eta, a ber, ze gehiago, a ber, hainbe gauza indituzu, A ber. zo utziko deula txintxilikata. Ba, handik, uste dut, urrengo gauza egin nuena izan zen Daniela, zela Pistifaktoria ideien laborategiarekin egin genuen websail bat. Bai. Eta webserie hori ETB-rekin eta Gaztearekin egin genuen, eta hori, bueno, izan zen oso proiektu polita, eta hor gainera, eman zidaten niri Erromako webserie lehiaketan reparto aktore honenaren saria. Be, ze Eta ona. oso pozik egia esan. Olako sarik eta beti gaina beti inberdu ez, da, eh? Bai, osea, gainera, bueno, niri ez diate sekula eman olako saririk, orduan, ba, bueno, niretzako berezia da egia esan. Gero ja, bueno, sari bat da, ez? Baina, guai dago. Bai, ondo dago, beti lan egin da, ba, geho saria ematen baizu, ba, ore bat izatea, ez, Hori da. Bai. Bueno, hau indetena da hemen, bi horringo eta arrautza bota, Vale. eta guain, huelta dut emango jot, eta pixka loditzen hasten danian, adi biliberga, ez, irekiten hasten bada, mostu ingo zaigu, orduan, pixka lodituko deu, eta natiatxo batzuk bezala utziko deu, gatza eta piperra bota dio, ez da azukrik, azukra bota gogan nion, ja natilia batzuk ingo nintzen, baina, bueno, gorringo gehiago beharko zuen, Eta iten dugu, esne gainakin berren, esniagin. Bueno, ze musuaz horrekin? Bueno, pixkanaka. Ezin hobe, oso ondo zoaz. Bueno, eta Daniela serie honetan ze topatuko deu? Ba, da serie bat kontatzen duena, osea, bueno, protagonista da gazte transexual bat, baina niri gustatzen zaiana da, batez ere trama ez dela horretan finkatzen. Osea, hori da bakarrik aitzakia bat, gero bere ibilbidea kontatzeko, eta bere, berak dituela askoz, ez dakit, osea, helburu gehiago, osea, ez du bakarrik horretan pentsatzen, ez dela, gizaki guztiak gertatzen zaigun gauza bat, dago ere bai, ditu arazo ekonomikoak, edozein gaztek dituen arazoak, eta nire pertsonaia zen bere laguna, maitalea, eta hori batez ere kontatzen ditu, gazteen problematika ezberdinak, eta, bueno, zen bastante divertigarria, lapurtzen genuen banku bat, eta holako gauzak, gero nire pertsonaia ere abeslaria zen, orduan ere kantatzen nuen, eta hori gainera, eukin nuen aukera Danielan sartzeko nireak diren bikanta, joldirenak, esan nahi dut, eta hori oso guai egia esan, zen niri guztan zaitere asko Zure abestea. ikutua sartu eta zure... Hori da. Eta polita. Bakitik gustatzen zure bestia, gitarra jotzia, Bai. danei, emati jozu, ez da? Bueno, a ber, gitarra ez dut oso ondo jotzen, baina gustatzen zait, eta gauzak ere egin behar dira gaizki egin gaben. Edo behintzat saiatzen naiz. Ondo. Eta hoi gutxi balitz, dantza ere bai emati jozu, dantza, Bai. ez da? Bai, a ber, orain ja ez Oen horren garaiki beste. dia, beste desente dantza mota gaina, ez Bai, da? bueno, Ez zea saiatu batian naiz, zentratu. Hori probatzen behintzat. Gero ja, bueno, hasi nintzen euskal dantzetan, eta egiten dituen, naiz pixkat frikia, aurresku eta dantza suelto txapelketak. Vale. Eta gero, hasi nintzen ere baletarekin, garaikidearekin, eta pixkat probatzen. Ez naiz dantzaria, osea, hori argi gelditu dadila, baina gustatzen zait. Baina guain goz. Probatzea. Eta bihara munian, Eta bihara munian, ze izango gara. Bueno, ikusiko dugu. Ingo zuna da guain hauek organikoa bota bera, Vale. berta botako zu esnegain guztia eta gurin guztia, eta ingo deuna da, dena pixkate peldu erresago birrintzeko, bale? Vale. Orduan zutan jarriko deu. Eta ingo deuna da, errefautxo hauek garbitu. Oso erraz, ingo deuna da. Hor, esan du, gorkak erabiltzen diala, atzeko belarra hauek, sopakiteko eta gauzakiteko, ingo deuna da, kasoin eta ez bota. Eta, edo, untxia balin bazkazue, ordu bota organikoa eta untxia eman jateko, baina bestela gorde, Bueno, hau listo. Hau, zuzenean botako dut ona? Bai, dena gaina, gurin guztia eta esnegain guztia, Vale. pisatuta dakau, bale? Oso ondo. Vale, eta dantza, ez dakit profesionalki, o nun baiten ibilizia alde batetik bestea, edo ikasi dezu zure aktore lanakiteko? Osea, berez nik ikasi dut dakidana, ez dela ere zorren beste gustatzen zaidalako. Gero bai egia da adibidez, justo ukidu dala aukera, nago obra batean deitzen dena Norda Maurizia, Bai. zelako ekoizten duena, eta horra adibidez dantza egiten dut. Osea, nire papera da dantza egitea. Baina, bueno, berez da, hor euskal dantza egiten dualako, eta igual da, gehien identifikatzen naizen, edo gehien egin dudan dantza mota. Osea, ezin naiz atera adibidez, baleta egitera leku batera, enaizelako balet dantzaria. Ados. Baina, bueno, euskal dantzetan hobeto moldatzen naiz. Ados. Bueno, nola goaz horrekin? A ber, bota dut. Ezin hobe. Ingo deuna da, hau hemen jarri,
epeltzen jarriko. Patata epela zeon, baino azkenian gurin hori dena ondo urtziteko eta esne gaina nola gota zeon, ingo jo epel puntu bat eman. Gutxi, Ez tegu erreber, bestela, hau, ke pixkat ateatzen hastean nien esne gainana, hartuko dugu eta birrindu ingo dugu. Bale, hau listo dakau, eta hain bihar deuna da. Hemen jarriet, hau martxan jarriet, baino nola baratzuri freskoa segituan iten dian da xixak salteatu bakarrik merdian, aguantatu ingo dugu. Eta hemen ingoetena da, errefautxo hauek bai, salteatzen jarri. Ingo deuna da iriki, horrela, eta hau, lautan jarri, eta listo. Bueno, eta hemen txe, iadan aurreatu deu, betu, pure patata listo dakau, gero gazta botatzeko. Hemen txe, krema arrautzana, indeu gio gainetik botatzeko. Errefautxoak mostuko ditut gio salteatzeko, eta gero inberdeu, baratzuri freskua salteatu, perretxikuekin. Eta bitartean joango gea, beste reportai bat ikustea. Ados? Oso, no. Joango gea, Bergararaino. Eta bertan ingo izkigue reienuak. Zer da reienuak? Bergarako gozoik mitikuena. Guazen bertara, ikusiko zuen ze gauza goxua egiten. Haupa, Joseba, Xabi Mujika naiz, Mujika gozotegikoa hemen Bergaratik, eta hemen goxo mitiko bat prestau bioula usteot, eta venga, guazen barura. Mujika gozotegia, nera itxajuna bajatu zen baserri batetik, hemen San Miguelitik, eta bajatu zen 1900 mesazpixan zabaldu zeba arendia, eta orduan ezeguan azukar handirik, eta etxezien argizaitxak, eta olako kontuak. Eta hori hasi zen ja, gerra ostian, azukarrakin eta olako kontuekin. Eta, bueno, gaur eguneko formatua, más o menos, itzen. Reienua, tostoiak, eta ikusten duzuen pastak, eta pasteleritzaz aparte, bebai ikusten duzue daukogula, saltzen dela denetik ultramarinos bat da, eta produktuak, eta denetik. Eta, bueno, gaur egunean, ni naiz hirugarren belaunaldia, eta, bueno, ikusiko, beste dagoen, ero ez, ero. Hemen gixe saltzen dana izango zen, bai tarta, hojaldrezko tartia, milojasa, eta bai pastak eta helauak gixen bat izango ziren. Hombre, reienuak eta tostoia betiko moduan, bere ritmoa dauke, eta... Mujikan historizia ikusitza gero, guazen oin reienuak itxera, venga, ale. Gaurin biona da, reieno batzuk, Bergarako mitikoak, ero, bueno, inok ez dakit nundi datozen, baina aspaldixan itzen dira. Reienuen osagaiak izango ziren bizkotxua alde batetik, bizkotxo soletilla, eta gero hau da gorringo krema bat bezala itzen da almibar batekin eta gorringuekin nahaztu, temperatura bajuakin nahaztu eta gelditzen da horrela. Bizkotxua, mosten da kutsilluakin, bakoitzetik 6 zati itzen die, eta gero jemiakin itzen die bokaioa moguan. Errezeta hau azkenean nik aitxagandik ikasi dut, hemen urte askuan 1900 goiaz, pentsau, ez dakit berak aitxagunak ez dakit itzen zeban, baina bakoitzak nik uste pastelero bakoitzak bere ikutua emongo hotza, baina bueno, guria da olakua. Gero itzen da almibar batekin, baina hau. Almibarraz ura azukarrakin, ailegatzen da temperatura punto ebra moduko bat, 115 gradu gutxora bera. Hemen Bergaran gauza asko itzen die, baina tipikuenak die reienuak eta tostoiak. Eta honen aprobatzea, claro. Reienuak urte guztian jaten die, jendia geixen bat, gainera Bergarakoak igual asko besta bejaten, die geixau eramateko. Ardau botelliakin, reieno eta tostoiak, eta bizitxaran doia zenian, eta holaxe. Eta jazta, baina hau eta izango zan hori. Hala ba, espero ondo pasau izatea gurekin eta, bueno, urrengo baten be hemen gaitxuzue, Mujika gozotegian, Bergaran. Vale, agur! Aupa, Xabi, artista hutza aiz, eta esan deken bezala, aurrengo belaunaldiak etortzen dian, xeatiken reien horrek ezin du gehatu ingabe, Me katxiz la marroidegoi, gozo puntua eman diogena, ze goxua doan, krema, gorringokin indako krema hori, tocinillo de cielo bat bezala, Gauza xenplena goxoenak, azkenian, betiko gauzak. Besarka handi bat, eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten. Eta gu gurean jarraituko dugu, betu, hemen, dao, joldik indun patata txikituan, esnia botaio eta gurina pixka bihuntzeko, eta ikusi dugu ja, bihundu zaigula, ezta? Orduan, guain ingozuna da birringailua,
hor basitu agarri deu, baina ni uste hemen bertan Hemen bertan? bai, aldezula, bertan Vale. sartu, eta bertan birrindu dena. Eta gero, behin birrinduta da honian, da krematu deunian, gatzan puntua garriko jau, piperran puntua emango jau, eta burrata gainetik botako jau. Bai, Vale? ze Hau gusto. izango hau una burratada. Baina goxua gehatuko da bure patata hau, eharra. Bueno, bestalde, hemen inbiar deuna da. Nik, errefautxo hauek, salteatzen jungo naiz hemen, sartaian, vale? Eta bestalde inbiar detena da, geho, honea bota, baratzuri freskoak, eta baita ere garbitu ditugun perretxikuak. Hemen, geho behitu berdet, hemen dakaten, krema indeuna, indetena da hau jarri, azpin, zergatikan, askotan, iten diunian natilatxo batzuk eta hain puntua, hain kritikoa da, behitu, hemen ja potoltzen hasi zaigo, behitu, azalaia gogortu da, baina behitu krema ze ondo gehatu zaigun. Asunto da, nola 80 gradu behar ditun, hori loditzeko, askotan segertatzea, hemen dikatatzen dugu, 69 graduta, oso ondo, baina hemen usten dugu, eta geldiu itegea bueltaka, ematia. Orduan, barrua, 80 gradutik gora egistea, eta gero jutegea eta mostuta dago. Orduan, garrantzitsua da, hola utzi berren, honen kontra berua ez gora katortzeko, jartzen dugu horrela, eta hola lehenu epeltzen da. Bai, trukituak. Eta baitu hemen, ikusezu eze polita gehatu zaigun, ingo deuna da, gero ostutzeanean, epeldu pixkat, bere puntu hartzeko, eta pixka lodiegi balin bado, esne puntxu bagota. Eta listo. Hau hemen dakau prest, esan deundana prest dakau, eman birringa joa, eta ni prejitzen hasiko naiz, bale? Bueno, eta aldi berian mingaina eman berdigo bai, Ados? Bueno, askotan ibiltzaltzea kosinatzen etxian. Emate aldiozu, ukaldiai. A ber, asko, orain justo bueltatu berri naiz gurasoen etxera, Bai? eta gutxiago. Lasaitasunian zaude Bai, orduan. baina egon naizenean Donostin bizitzen, Bai. pues bueno, beste erremediorik ez daukan, osea, que, bai, berez, baina pixkat, osea, zeo zer jateko, osea, ez bereziki ona naizelako, Errezeta erreginak etxekuako, gonbidatu badator, o pelikula bat ikusi berdeu, ze prestatzen dezu etxian. Niri gustatzen zaite egita, baina, osea, orokorrean niretzako como beroa den edo goiarekin edo zer, niretzako delako pixkat, como zaintza edo beretasuna. Orduan gustatzen zaite egitea porrusalda. Porrusalda? Ezin hobe. Porrusalda ehar bat beti ondo sartzea, eta neguan geota hobeto. Bai, Eta hori uda bai. balin bada, bitxixuaz, hola, birrindu eta venga, sopa, marroa. Hala, bai. Ona. Bueno, lehen esan dezu, antzeslan batian zure abestik eta sartzen dituela eta bar, sortze prozesuare bai gustatzen zaizu, ezta? Bai, osea, pixkat lotxa ematen dit eta oraindik nabil aurkitzen nire lekua horretan, ea Bai. non egon nahi dudan edo ea zer egin nahi dudan, baina behintzat prozesua gustatzen zait. Horrela, egotea etxean idaztea gauzak, pues, abestiak edo testuak simplemente igual. Eta adibidez testuak eta abestitan zentratzea, o noiz okurritu zaizu gidoien bat idaztia edo lako zerbait? Osea, gidoi oso bat ez, baina bai egia da hor ibiltzen naizela pixkat trasteatzen. Osea, orokorrean daukat igual ideia bat edo esaldi bat gustatu zaidana, orduan hasten da testu bat ez daukana formatu berezkorik eta gero ja noa moldatzen egin nahi duan horretara. Zan daitekena kanta bat, edo olerki bat, edo igual antzerki forma handiagoa duen testu bat, baina oraindik ez dena, olako zeo zer ez dakit, baina prozesua gustatzen zaidalako, ze pizkat lotxatia naiz ematen ez duen arren, eta kostatzen zait gauza horiek erakustea gero. Hala da. Bueno, eta badakazu guain esku artian zerbait ola, zeus bai sortzen aizeana, o... Bueno, beti dakazu artistak zeus esku artian, ez da? Osea, berez, orain egia zen denbora gutxi daukat, ze azkenean horren beste antzeslanekin eta horrela dira azte bururo, gero ni unibertsitatera noa astean zehar, horren ez daukat denbora askorik, baina bai egia da jarraitzen dudala kantak egiten eta berez, osea, daukadala buruan diska bat grabatzea, baina pizkat aurrerago begira. Zegona, bai. Oraindik Denboakin lasaitasun. hartuta, ez da? Hori da, Denboakin hartuta, bai. tala. Beitu hemen nola nabilen, beitu, perretxiko txikiak osoik handazkau botatzia. Baina pizkat handiagoa dianak, hola ite du, bihatza sartu, eta hain fresko daude, plak, hau txiten diala hola. Eta hola ingo deu. Zeratikan, haue razio bat iteko, ni uste hemen dazkaun baratu freskoakin. Eta hauekin eta pixka gehiokin, nahikoa dakaula. Jepa, orduan botako dugu txikitxo batzu gehiago, eta gaunjuntzekoak horrutziko ditugu. Bale, nire vuelta, itxura errazten nahi dia, eta hori bai. Earki goaz, puriak izen musoaz. Ondo, ia. Lodi xamarra dao?
Bueno. Bueno. Ondo ikusten dut nik, Nahiko ondo ikusten dut. Guain usten dut, bitu, hau sartuko jau, eta jaingo Ai, deu. burrata, ze gozo. Buah, eman, birrindu hori. Oida, pure patata aberaztu egin behar deuna gaurkoan. Vale, errefautxoak esalteatuta dazkau, hor dazkau platera eratzeko, eta hemen behar deuna da, patatak desente gatza berri izateu, Eta xosito ez gaibiliko, ez da? Sí. Bota. Bota gatza. Ze polita, por cierto. Bai, kalabazatxo Bai. baten zorrua, eta piperrautza ere bai botako jo, horrela. Eta hau jau dakau, aberaztuta, baina aberaztuo. Ezin hobe, iepa, hauek saltzan, ezin hobe. Eta esan dezu unibertsitatean zabiltza da. Bai. Zerrekin zei ikasten guantxe. Ikasten dut ikusentzunezko komunikazioa. Ikusin, vale, nola ez, ezta? Hombre, Ja bai. murgiltzezea, ja buru belarri da baina. Bueno, hasi nintzen, gero antzerkia egiteagatik Hau, utzi agatzen nuen dut. hor tartean, eta orain bueltatu naiz, ja amaitzeko esperantzarekin. Baina, bueno, gustora, Osa, gustatzen zait zinema eta komunikazioa, eta horrela, orduan, bueno, gustora, beste gauza batzuk ere bai. Ondo, bueno, orduan, bakazu 2024 oso beteta, ezta? Bueno, bai, momentuz, bai, pixkat datak orainik zehazteke, baina, bueno, lana behintzat bai ez dela gutxi, sortzaile lana askotan ez delako zorrexa, orduan, bueno, behintzat, hortxe gabiltza. Beti zorionez, zoritxarrez, ibili bihartzeate, labo boz leku ikutzen, dana ez talako aurre ateatzen, ezta? Hori da, bai. Eta hori, probatzen eta prest egoten gauza berriak egiteko. Ona. Bueno, hau, ere, listo dakau. Platera baten bilan hijo, eta ingo deuna da, platera eratzen. Behitu bihar dut, aber nola dakaun. Beti asala teatzen zailo. Asala da, ez da grumituak, Zeatikan barruti xamurra da, baina asaltxu bateatzen zaizkio, eta egin behar deuna da, lau vuelta eman. Vale, hau ere, listo dakau, oso berezia. Arrautzu zai xuabia dakaola. Bai. Arrautza eta ez negainana. Vale. Hau uste dut listo dagoela. Hori listo dakazu? Uste dut. Venga, batea katxarrua, berringailua. A ver. Eta esan dakoa, ni plateran bila nikoa. Vale, ni usten dut hementxe jarriko deula. Ez dakit zelan ateratzen den hau. Vale, itxun pixkat. Bai, hemen inbehazte jo, biratu, trak, Vale. horrela. Eta Vale. ja, arriskuak endu deu. Vale, Emango izu mingaina bat, dakana horrek harrapatu, bera jetxi, eta esan dakoa. Dena prest dakau, platera eratzeko. Inbiar deuna da, lehen da biziko eta behin, pure patata jarri hor oinarrian, oso ondo, hartuko dutena da goiara pare bat, eta sardeka pare bat, dena platera eratzeko. Bueno, eta guain, leheno, hasieran hasieran proiektuekin, Bai. ezta? Kontatu pixka, eta ber, nondik noa ibiliko zean, eta zertan ibiliko zean. Orain berez Hori da. gaude... Bueno, lehenko deu, Vale, eta listo. perfecto. Bota, zertan zaudete guantxe? Hau, eramango dutuna? Bai, errazkan Vale. utzi. Orain gaude, kalte kolektiboarekin fikzioa denez antzerki laburra gaude luzatzen. Jarriko dugu hori, beste pelikula bat dena aipatu dana, baina luzeago egingo dugu azkenean, pues bueno, osea, jake gustora gauden, gustatzen zaigun egiten duguna, nahi dugu pizkat hori luzatu, oso ondo pasatzen dugulako, bai egia dela pizkat nekagarria, ze dena da fisikoa eta horrela, baina orokorrean jendeak esaten digu pizkat motz gelditzen dela, pizkat gogotsu daudela gehiago ikusteko, eta bueno, pues... Beste, esan dugu, bat, venga, holazte aldia, vale, beste, hori bat, da, eta hori zuen da. mekatxiz lamar, prepatuko deu. Hori da, eta horretan Ondo. gabiltza horren batez Ondo. ere, eta horixe, eta gero biratxoa egiten, beste bi antzerkiekin, eta gero bebai gabiltza orain lotzen boloak, azken antzeslan batekin ditzen dela, hau gerra bat da, dela ere pizti faktoria ideien laborategiarekin, hori Daniela egin nuen berdinekin, eta horretan gabiltza egia zan. Osea, Ondo. pizkat gelditu gabe, baina... Gelditu gabe, eta hori Baina da bidia, hori da bidia. Eta esatik, geldik antzadonean ez dia tortzen zure bila. Hori egia da. Bos gauza eskasunean, beste bos etortzen zaizkizu. Bai. Mikatxiz Bai. lamar, nola dan bizitza. Bueno, hauxe, behitu ze polita gehatu zaigun, errefautxo batzu botako ditugu, zapore eta kolore emateko, eharra indago gaurkoan egon. Ze gozo. Ze gozo. Bueno, horrela xe, eta guain inbiar deuna da, hemen dakaun arrautza pixka gainetik bota, eta peresi, pixkat historia bukatzeko. Vale, hau horrela xingo du. Txiki, arrautzan krema. Vale, eta guain, esan dakua, peresi pixkat eskatzen nahi da hori, ezta? Berde pixkat, Berde jarriko jo. Bueno, Ialdi, azteko eta behin, mila esker retortze batik, hori bat izan da zu hemen izatia. Eskerrik asko. Elkarrekin hemen ditugu, udaberriko xixak,
Bueno, hau ikusi zuen nola zeon, Hain kremoso dago, gelatina badaka, erakan gaztakin zego xua. Bueno, oantxe gelditze hau hemen jaten, da zu jarraitu goxatzen, Eskerrik asko. eta bihar arte lagunak. Agur.